Una da. Bai. Bakar-bakarri naula. Bueno, lasai. Bakar-bakarri. Neske batzuek zaudete. Jende etorrekoa, ez? Bai, ez? Bizikletan etorri zara? Lakuntzatik oneaino bizikletan etortzen bat naiz. Egun batean egin beharko nuke Bueno, horrelako. vale. Bakoitza bere etxetik denok Baina bizikletan. etorri nerekin. Nik entzun daukat Andoni egaina behin Lizarrako kanpinera zarauzi biziketan jontzela. Ah, bai? Bai. Baina zea dinekin. Gaztetxetan. Bueno, orduan- Gaztetxetan. Maitasun kontuak. Orduan zuk ere egin dezakezu. Egin Ana, dezaket, gaztetxetan. Ondo. Mirua? Bueno, Bai? Horri Izango beira dira. nintzen. Hauek bizikletan ez, hauek egan ari dira egiten oraintxe musikarekin. Bai, hemen. Malintxo eta Maitana izango ditugu hemen Oso gurekin. ongi. Gurekin izango dira Perfecto. tolosarrak. Disko Apa, berria. Anabel. Gero arte. Miruenea. Eskerrik asko. Miruenea, ez da izena du, bai. Ez ditugu oraindik sekula hemen izan, Bueno, karnabaletan, bai, Tolosan. Tolosan, egia. Bai, han elkarrezketatu genituen. Iepa, arratsaldeon guztioi! Arratsaldeon guztioi, bai, gaur Mirua musika taldeko kideak gonbidatu ditugu platora, disko berria kaleratu berri dutelako Miruenea behar bezalako ongi etorri egiteko, Xabi, beraien doinu Egia. berrian, guk ere Bai. bertsoak. Morrosko abestiaren doinuan, ezta? Morrosko, hasi. Ea asmatzen dugun, Poliki, Hau ere beste esperimentua da, Guazen. Tolosa aldetik kantuz badatoz miruak, doinuta kolore berriz jantzita zeruak. Morrosko bati begira lau begi ederrak, uda honetan astuko dituzte bazterrak. Ai, oi, ai, dituzte bazterrak, ai, oi, ai, ze miru ederrak. Ai, oi, ai, dituzte bazterrak, ai, oi, ai, ze miru ederrak. Biba gu eta biba zue! Zabal dezagun gaurko lehendabiziko leioa, Xabi, Ja. bat, bi, Bi eta... hiru. Ara? Gernika! Gernika? Bai, baina hau, Gernika, bai, Gaur? Universia da, baina Donostia? Hau Donostia da, ez, bai. Hori da, bai, esaten nuen, bai. Donostiako kampusean gaude, Euskal Herriko Unibertsitateko kampusean, erraldoi bat! Gulliver, Gulliver. Bai, erraldoia. Horrela sentitzen da bat, selektibitateko azterketa Bai. egin behar duenean, ez da? Txiki. Txikia, ez da? Eta gero, bueno, Kontuz. begira, gaur, oraintxe bertan amaitu berri dituzte, azterketak amaitu berri dituzte, bueno, orain egiten ari dira, egia. Matematika, ez da batzuk? Bai, matematika egiten ari dira, bai. Euskara beste, bai, uste, bai. Bai, ondo. Bueno, matematika eginez beste leio bat gehituko diogu gaurko egunari, bat, bi eta hiru! Nio, Maialen, pasillo hau ezagutzen dugu, Hemen urduri asko pasatakoak badira batzuk, Bai, batzuk, bai. Bai, ez, Bai, urduri, bai, eixe. Bai. Bek. Zema sala dauden hemen, Bueno, eta zenbat kumun bitu hemen alde batean bat, bestean bestea. Eta lurrak brilloa ere, bai, Batek ematen dio, honi ederki, Txaka. Bai, oixe. Igurtzi eta igurtzi. Benetan, Bai. Pistina ematen du. Bai. Oso ongi. Ondo. Zabal dezagun hirugarren leio bat, beste pistina batera goaz. Ea ba. Urdaibai berzentera, Edorta Unamuno, arratsaldeon. Arratsaldeon, bai, benetan, amenatzean, behitu zelako piztina, elegantea daukanan. Epa! Polita. Bai. Hortxe, bai. Justo, etorri naiz, hemen daukagun behatoki txiki batetara, horreitik nabil isil-isilian behintzat berbetan, ze amenatzean hegazti pilotxo bat dago, gainera danak etorri dira ni kuskuxoatzera. Ni etorri naiz beraiek kuskuxoatzera, baina beraiek etorri zaizkit ingurura aber zertan nabilen ikustera. Bai kopeta zuriak, bai txilinportak, eta beste hainbat kaio bat ere orantxe momentuan etorri zaigu. Beraz gaur hemen behatoki txikitik egingo du zaioa. Eta Edorta, zer moduz daude miski eta pixki? Gure zikoinak? Itzel. Itzel. Atzo horrelako bustialditxo bat izan zuten, bustialditxoan ostean gaur ikusi ditut berriz, egunero pasatzen naiz, beraien abia dagoen lekutik, Gernikarako bidaian, errepidetik etortzen bazarete, antxe ikusiko dituzue, miski eta pixki, beraz, nahi duzuenak
inguru honetarantza baldin bazatozte, Kortezubitik gautegi sartea gara bitartean, hortxe eskerretara begiratu, eta horrelako abia potolo handi bat ikusiko duzu, eta gainean, miski, piski, eta batzutan Filomena eta Maurizio ere ibiltzen dira. Eta gaur egia esan, pasatu nahi izan dik ere, eta ikusi ditut dotore, elegante, eta gaur hemen aterri mantendu da behintzat ia egun osoa, eta antxe, polito daude. Edorta, gaur ere eguraldi... Izen da guzti. Hoi da, bataiatuta izenez eta euriz ere bai beraz, ezta? Bai. Dena jaso dute. Gaur ere eguraldi euritsua eta izetsua, Urdaibain deskantsua hartzeko aprobetxatu aldu beste gaztiren batek? Bai, baina gauez bai egin du euria, goizez ez, baina gauez izan dugu bizita oso polita, eta gaur adibidez, ikusteko aukera izan ditugu amiltxoriak. Amiltxoriak ikusi ditugu, hortxe, gauean iritsi dirala, eta hemen badago horrelako lekutxo bat, horrelako zuhaitz batzuk, tamariz batzuk, edo kalmaixa batzuk, paduraren erdian, eta hortxe aprobetxatzen dituzte, bai kohartzatxo itzainak, eta bai beste kohartza mota batzuk, atxeden hartzeko, eta goizian goiz, esnatu gara, hortxe, irudi oso politzekin, amiltxorien irudiekin. Ez da osoiko hegazti bat hemen, da kohartzaen familiako hegazti bat, egia esan guk euskeraz izen oso polita daukagu, amiltxoria, niri gustatzen zaitu bintzat, baina beste hizkuntza guztietan da gaueko kohartza. Gaueko kohartza deitzen zaio, eta bai, gautxori bat da, gautxoria, gauez ibiltzen da txori bat, eta orain momentuan utzi dugu, hortxe, zuhaitz horretan daude, atxeden hartzen, egunean zehar, gero, ilunabarrian berriz ere aktibatuko dira, eta hasiko dira, bere arraintxoak, aingirak, igelak, eta horrelakoak bilatzen. Oso ondo, Edorta Unamuno, eskerrik asko. Primeran, atea da. Ointxe arte, Edorta. Orain arte. Ointxe arte, bai. Edorta. Bai. Ados, aularioa. Aularioa, bale. Listo. Keixo atxaldean. Bestetan bero, ontxotan bezala, txarra den lekuan ona ere bada. Da honean bale, ez da honen bale, entretenitzen gera biote balde. Da honean bale, ez da honen bale, entretenitzen gera biote balde. Bizitzako horretiatzen denaren, dena iristen dela, sinistu nahi dela. Bengazina uratuko dutela, abiadura handiko trena, batzutan txintxo, bestetan esigorion txubezela, batzutan maki, nere baitan kabitzen den naizela. Da honean dale, ez da honen bale, Sí.
Ba, iritsi gara azkenean, Maialen, hementxe gaude arratsaldeon guztioi ikusten duzuen bezala gaur euritan dantzan bizikletarekin. Bai, Xabi, eta pixka kostatu zaigu, Bai, Hori pixka- horrela da. Mirabongo azkeneko aldapa hori, Xabi. Bai, kostatu zaigu, esan duzu, bueno, zaigu ez dakit, zaizu bintzat, bai. Konturatu neri bai. naiz, konturatu naiz, Neri pixka bai. kosta zaizula, bai. Hori Bai. horrela da. Baina, bueno, gaur bizikletaren nazioarteko eguna da, eta garraio bikain honek merezi zuen omenaldi txiki Bira, bat. bikaina ez dakit kuriosoa bai. Hori Bai, horrela da. bai. Ze beira, bi gurpil jarri, Bai. pedal batzu jarri, Bai. eta aurrera egiten du. Bai, bai, eta Hori horrela da. asientu txiki honekin ere. Bakizun orgasmatu zuen, Xabi. Bai, jakingo ez dut, ba. Ah, bai. Bueno, hori ikasi genuen, eta Ah, bai. Ernest Michok asmatu zuen, bai. Bueno, 1871 erabaki zuen pedalak jarri behar zitzaizkiola bizikletari, bai. Eta geroztik zenbat pedalkada eman ditugun, Batzuk alperrik, bai. baina, bueno. Hori horrela da. Bai, Mira, bai. gauzat esango dizut, ekologikoa bada. Bai. Hori horrela da. Bai, egia da. Azkarra, nire kasuan ez. Bueno, Nire baina... kasuan ez da. Oinez baino azkarragoa da. Eta osasuntsua, Xabi. Osasuntsua hori zalantzarik gabe. Ba, ni oraindik bulta Bai, eman bai. ezin da nago. Bueno, ba, honek konponduko ditu kardio eta bihotz eta gorputzeko arazo asko egunero ordu erditxo bat ibili ezkero, adibidez. Ba, Bai. Xabi, goazen Nahiko horrela. egin dugu, ezta? Nahiko egin dugu. Bai, goazen, bai. Ziola, Bai, tak, bai. mira. Gainera, beste bentaja